Bueno, Classroomera sartzeko, navegadorean sartuko gara, Gmailera goiaz, iniciar sesión, usar otra cuenta, nik itxoko eskolako euren Gmaila idatzi behar dabe, tarte barik, espazio barik, bai? Eta dana segiren. Contraseña. Eta Gmailan sartuko erako automatikamente. Gero hemen puntitutan klik egin, ikasgelan sartu, eta hemen ikusiko genduzan, dagozen ikasgela diferentiak. Kasu honetan bat bakarri dago, vale? Baina gongo zan adibidez euskera, gazte, eta bar, bai? Edo ingles, edo dana dalakua. Baina hemen egongo ziren klaseak. Baina gure kasuan euskerakoa bakarri daukagu. Eta euskarako lanak egiteko 3 modu ikusiko duzu. Lehenengo modua, klasean sartu, eta hemen tabloian klik egin. Kargakorako paginia, eta hemen zure lana ipintzen dabe lekuan, nahi dago esan ikasle horrek egiteko dauko zen lana. Eta hemen ikasle horren izena bizenak agertuko ziren. Hor klik egin da dokumentua zabalduko zen manipulateko. Baina nahi barik X emoten badotzat, holan soluzionaten da. Nahi barik emoten X, egin kopi bat, eta lana berreskuratuko genduan. Hori bai, lana utzik, horria zerotik hasi beharko ginen. Baina, bueno, hemen klik egin, eta dokumentua karrakorako. Dokumentu hau, ikasle bakoitzen Driveko karpeta baten sartuta egongo da. Classroom deitzen den karpeta baten. Vale? Orduan, horrek esan nahi dabena da, egiten dugu zen aldaketa guztizak, hori dauzela, aktualizaten denpora guztieran, grabaten dago. Ez gara bilibihar gorde, ez gordeten dago momentu guztietan. Oin, idatzen nahi dugu lekuan, ipintzen du zagua, más o menos, eta klik egin. Eta hor, idatzen gogen duen. Klik, idatzen nahi dugu lekuan, eta idatzi dalana. Bueno, kasu honetan oso simplea da, adibide bat dalako, baina imaginala luze bat dala, eta esaten dugula, bueno, gaur ez dut amaitxu, ziki bizar jarraitxukot. Adibidez, zati hau, bizar amaitxukot. Emoten dutzagu X, eta hori lana grabata dago. Bizar sartzenaz, klik egin, eta itxin eban leku barrien dago. Amaitxu balko nebanen lana, X emon, eta entregatu. Entregatu emon beharzako amaitxuta dagoenean lana. Vale? Entregatu emoten ez dotzagun bitxartian, hau lana pendiente dago, amaitzeko dago. Entregatu emoten dotzagunean, klik, bi bidarra gertuko erako, eta entregatu. Kasu honetan, ez dut entregako ondino, ze beste bi modu nahi dutzu erakutzi, onaltzeko. Bigarren modua, klik hor, ikasgeletara goiaz. Vale. Eta hemen daukagu egitekuak. Vale. Egitekoak klik egin da, hemen agertuko zein lan guztirak. Kasu honetan lan bat bakarri dago, proba bat dalako. Baina imagina pilo balan agertzen dizela, eta nik nahi dutez jakin euskeran zeintzu lan faltara zen. Ikasgela guztiak, hemen agertuko ziren ikasgela danak, baina kasu honetan euskera bakarri mogozago, euskera. Eta kargango ziren euskerako lanak. Ez dagoen aldaketarik, ze dagoen lan bakarra da, proba bat dalako. Orduan, hemen emon da, berriro bueltatuko ginen, ona. Klik egin, eta lana egin. Hau da, bigarren modua. Eta hirugarren modua, barritetan klik, ikasgelak, eta egutegia. Klik egin egutegi gainean, eta hemen aldoguna eginda, ikusi edo ikasgela guztiretan, hau da, dauko zen lan guztirak, asteka, hemen luzuz pasa, klik egin hemen, asteak ikusten dugu, astero zeintzu lan aukiko bazan, hori da adibide bat, edo hemen ikasgela guztira ikusi biharrian, ikusten dugu bakarrik egin nahi duguna. Euskeran zeintzu lan daukatez. Aste honetan, euskeran ez daukat.
Horren asterako, bai, non daukat, euskarako lana daukatez. Hemen klik eginda, automatikamente erengo guzkun lehengo lekura, lana egiteko. Hori egutegiza, ikusi duguna oin, berreuetako naz, ikasgeletara, egutegia izango zen agendien antzeko zehozar. Klik eginda, hemen ikusiko gendu zen, seme-alaben edo ikaslien lanak, landanak ikusiko gendu zen. Orduan, banaia berri ikasgelara, vale? Eta oin ja, zelan bidali erakutsi dut, baina oin bidaliengo lana, zeu ikusteko. Entregatu. Eta hori lana, bialduta do. Baina imagina, aztu nuen lanean zeo zer egin behar nebana. Eta entregadot, ezin dut atzera egin, bai. Ondino datia espada, hau da, denboraz basabize eta zeo zer aldatu nahi badozue, desegin bidalketa, zuen lanean sartu, eta hemen puntu asturat adibidez. Hobetzen dozue edo zuzentzen dozue, X, eta gero ja, konforme zauzenean, entregatu. Vale, hona arte egin dugu. Oin, zer pasaten da ordenadore bardinaz, etxe bardinean, 2 seme-alaba, 3, 4, badagoz. Orduan, emongo dutzagun hemen, amaitu saioa, eta hemen, usar otra cuenta, ipini, horrengo seme-alaben edo lanadalakuan Gmaila, eta siguiente mon, siguiente, eta listo, lehengo prozeso barreina jarraitxo.